Kaixo gazteok, oraintxe erritmo euskaldunak. Eta zer hobeto, furra-furra baino, guazen furra-furra ikastera. Furra-furra bestia euskaldoinoekin ninja dago, baina guk latinoak sartuko ditugu, erritmo latinoak. Oso erresa, merenge eta mambo bakarrik, beraz, lasai. Estribiluan, leleoko pausua ordia ez da latinoa, V simple bata, bai? Eta gainera, poliki inja, bai? Doblatu erritmoa. Up, up. Normalki, erritmo normalien, horrela ingo gauen, baina guk ingo dugu bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bale? Eskuekin, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bai? Azkeneko aldiz, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Bigarrengo pausua estribiluan, latinoa, merengea. Merengea alde baten zapaldu eta bestian zapaldu da soilik hori, bai? Hemen aurretik gurutzatu, hori da, eskuman, aurretik, eskerran, bai? Eskuekin, seinalatu, bai? Oso horreza da, baina eskuekin dantzatzen dauena burua bai da, bai? Begiratu eskuai, hop, eta salto batein, berriz. Eta salto batein. Estribillo osua batukot. V, denbora bikoitzan, eta bukaeran salto bat. Merenge, eta bukaeran salto bat. Eta hirugarrengo pausua, bebai latinua. Mambo, txa-txa-txa, mambo, eta giratu, bai? Mambo, txa-txa-txa, mambo, eta giratu, bai? Eskuak. Mambo, txa-txa-txa, mambo, eta giratu, bai? Estribillo osua batuko. V. Bat, bi, hiru, lau. Salto, merenge. Up, up, salto. Eta mambo txa-txa-txa. Hori da guztia. Beraz, hasien zaiatzen. Guazen bada, erritmo euskaldun hauei, koreografia sartzera, horretarako nirekin, txuriz jantzita, Ainoa, gorriz jantzita, Leire, urdinez, Oiana, eta horiz jantzita, Lur. Gogoratu, hirukotea bazarete, kendu gorria, eta gero aukeratu txuria eta urdinan artean. Baina laukotea bazarie, kendu gorria. Bai? Guazen bada, koreografia hastera. Hasteko, eskenatokitik kanpora jungo gara. Bai? Ta zuek, sartuko zarie, musikarekin bat, eskenatokira. Sartzen gara bi, eta bestiak atzetik, bai? Eta guk zubia ingu. Jarraituko eurekin. Eta bina hasiko gare. Txalo, hemen bi txalo. Berriz, hemen kontuz, aurrera goiaz. Hori da. Gogoratu begiratzen publikora. V. Saltotxo bat, merenge. Salto bi, merenge, salto bi. Eta berriz, salto batian, jendiai animatzen, beste posizio bat hartuko dugu. Hemen itxoitzen dugu irrifarre bateaz, eta binak hasiko die. Lehengo, hiru. Gero bi. Berriz hiru. Eta gubiok, eta V, bat, bi, hiru, lau salto, merenge. Bi salto, berriz merenge. Venga, berriz, gogoratu jendiai animatzen, bai? Eskatu txaloak. Hiru aurrian eta bi atzian. Bai, bina. Berriz, eta orain kontuz, orain aurrera goiatz. Berriz, V, poliki-poliki musikarekin bat. Salto, merenge. Salto, berriz,
Hemen katai bat ingo dugu, bai? Lasai, lasai eta handia. Pausu hau erromerixetan ingozu askotan. Berriz. Bakoitzak ingo dau, 3, bai? Eta hementxe V baten jarriko gara. Eta aurrekoa bera, gu hemen elkartu ingo gare. Eta bera, hop. Berriz, bina. Eta azkenekoa, V, 1, 2, 3, salto, merengue. Hop, hop, merengue. Hementxe zabalik bukatuko dugu.